hemen elkartu gara, gure lan baldintzen, irakasleon lan baldintzen defentsan. Oso pozik gaude, beste behin ere hezkuntza publikoko langileek eman duten erantzunagaitik. Oraingo honetan ere ikastetxeak hustu egin ditugu eta kaleak betetzen ari gara, ikusten duzuenez. Orain hezkuntza sailaren momentua da, hezkuntza sailak entzun behar duelako irakasleok esan behar duguna, aldarrikapenei erantzun egin beharko die. Alde bakarrez jarraitzen du hartzen erabakiak hezkuntza sailak, eta horrek dakarrena da langileen lan baldintzak okertzea, eta eragiten die baita ere familiei. Azken finean hezkuntza kalitatea hobetuko da langileon lan baldintzak hobetuz, eta inbertsio bat behar du hezkuntza publikoak urgentziaz. Beraz, hezkuntza sailari adierazten diogu eta exigitzen diogu mailan benetan eser dadila gurekin, sindikatuak adostutako aldarrikapenak mahai gainean jar ditzala eta benetako edukietan oso argi adierazi dutela irakasleek gaur hezkuntza sailak adierazitakoarekiko, egindako saiakerekiko eta isladatu nahi izan duen errealitatearekiko beraien desadostasuna. Negoziatzeko era ez da gu behar duguna, ez du ematen erantzuna gure beharrei, eta hemen izango gaituztela hori guztia konponduako.